Egunon, pantailatik beste aldean zauden guztioi. Udako ikastaroak martxan daude, aste honetan ibili gara Eibarren, Donostian eta Usurbilen, eta orain gaur tokatzen zaigu gaurko mahaingurua egiteari. Orain dela hilabete hasi ginen mahainguru horrekin, gai honekin, zientziak eta euskara. Udako Euskal Unibertsitatearentzat estrategikoa den gai bat aukeratu genuen lantzeko, eta hemen gaude. Hilabeteko lana egin duzue gai honen arduradunak, eta gaur ematen dugu bigarren urratsa. Eskerrik asko Irati, eskerrik asko Kepa. Bai, ikusi duzuen moduan, hau da tokatu zaiguna hilabete honetan, eta horregatik moldatu izan behar ditugu baitere gure prozedurak. Eta gaurkoan, dinamika edo esperimentu honi bukaera emango diogu, antolatzaien izenean, Xabier Landabidea, Ainhoa Latatu eta nire izenean, eskerrak eman dizkizuegu parte hartu duzuen guztioi. Lehenengo orain, Xabier Landabideak kitatuta mahainguru bat izango dugu, eta behin bukatuta ondorioei ekingo diogu, eta jardunaldi esperimental virtual hauek eman dutena laburtzeko. Eskerrik asko.